Egunon, Pantxikers, hemen nago Gernikan, nire bideoa grabatzen. Barkatu? Zer duzu, antzerkia orain o zer? Niri asko gustatzen zait antzerkia. Stanislavski, Grotowski, Swarovski. Ni etorri nahi ze gaur grabatu bar dut hemen, bakizu ezer. Beldur barik, niniz naparra. Guk esaten dugu beldur gabe. Baina beldur barik bakizuen nola dagoen movida bat. Egiten duzuna, indarkeria matxistaren kontra eta hori dena. Pues grabatu behar dut gaur eta aurkeztu behar dut nire burua. Zer iruditzen zaizue? Nork esan du berandu? Nork esan du berandu? Inoiz ez da berandu, ze adinaren gatik esaten duzue? Adinaren gatik akaso? Esaten duzue? O pasatu zaidalako epea? Epea? Noiz arte zen? Mira, hemen dago, azkarriko hau. Noiz arte zen epea, noiz. Mesedez, ez esan hori favorez, bale? Txoin bat eria hitz egiten telefonoz. Eskuminak nire partez? Eskuminak nire partez? Joe, berandu, dena berandu. Etorri naiz berandu, ja ezin naiz aurkeztu. Eski orduan zer, nola? Ze movida, ezta? Bale, pues nada, deus, eta orduan zeingo dut. Zein duzu, dena busti? Ez du izan irakasleak denbora guztian, euritakoak hor. Ez du, nor zen irakasle hori? Nor zen esaten zuena? Euritakoak hor. Bale, bueno, kuestioa. Gera naiteke ikusten zuekin ozer. Maravilla, pues eseriko naiz, aurrean. Ez dakit nola esartu halko dudan hori, hau, erditik, o igual, gero, zurizena, eneko, gero, pasatu beharko dut nik igual hemendik nere baula, eta igual utziko didazu tokia, o ez da behar, o ikusiko dugu, bale? Venga, eneko, askatu nazazu, favorez. Askatu nazazu, eneko! ¡Eneko! Baina zein da... Listo, ya está, askatu nau. El tío me cabe en la leche. Joder, nola rapatu didana eskua. Zongi, eneko. Bueno, vale, nore seriko ai hemen, zurekin, super cookie. Eske karri dut enetarik bideoa egiteko, aviso, no, ze uste duzue, ze, heldua naizelako ez naizela moderna, ozer, dana. Bueno, oiek ere dira modernoak, begira, a juego nirekin, oiek, Barkatu, ze ordutan hasiko zen hau? Ze ordu da? Baina, etxoi pizka atean. Zergatik, Goizeder, zuzara? Besarka da? Etorri? Berdintasun teknikaria, txalo bero bat? Dirua? Ez. Berak, zuk ez duzu, ez da? Berak ebat dizue, baina gauza bat. Edozein zalantza, edozein arazo, genero, indarkeria, edozein gauza, berari esan, zudakazu bulego bat, ez da? Eta telefono bat, ez da? Zurekin kontaktuan jarri aldira? Baina gauza bat, Goizeder. Izan daiteke beste herri batean elkartu ginelagu. Eta nik egin behar izan nuen aurkezlearena. Eta por si acaso jarri nauzu kartelan? Osa, por si acaso ez dira berriro etortzen aurkezleak badaspada esan duzu agian. Pantxika dela naparra, ez duela inolako zentzurik ni egotea kartel horretan. Badaspada jarri nauzu kartelean? Rollo spoiler?
Txalo bero bat. Vale, bueno, a ver, ni presnago, a ver, ni naiz emakume empoderatua, ni presnago, ni aurkeztu behar bada, aurkezten da. Baina lehenengo eta behin, egingo dugu mitiko que empiece ya que el público se va, la gente se maria y el público se mea, badazpada, artistak hor dauden eta ateratzen diren aurkezleak. Emango diegu aukera bat, benetako aurkezleei. Ados? Bakizuen nola esaten den? Que empiece ya, que el público se va, la gente se marea y el público se mea. Bukaeran, Ei, hori zen ensaioa, A ver, Gernika, tope Gernika. Bat, bi, i... No, hombre! Ez. Ekipo. Bale? Machismoaren aurka, ekipo. Aurkezpenetarako ere, ekipo. Venga. Bat, bi, iru. Que empiece ya. Que el público se va. La gente se marea. Aitxoin, bakit. Eta iparraldekoak badira horiek ez dute ulertzen gaztelera, Egin beharko dugu euskaraz, por lo que sea, igual, Nola den euskaraz? A ver. A ver, izaera a tope, baina horren itzea zuen bizkatik egiten. Aizue, iparraldekoak badira ez dute ulertzen. Ni naiz euskaldun berria, euskaltegitarra, super euskaltegitarra. Ni saiatuko naiz euskaraz esaten que empiece ya que el público se va, la gente se marea y el público se mea. Baina igual ateako zeit pizkat rollo erderakada o ez. Baina ni saiatuko naiz. Zer da importanteena? Madre mía. Este chaval dago. Madre mía. Vale, ni bakit hormonak eta efusibidadea tope daudela. Orduan, pentsatu dut gauza bat, nik horrela egiten dudanean, isiltasuna, ¿vale? Pero bueno, esta es, no es, si no podéis seguir, ¿vale? Orduan, que empiece ya, que el público se va, la gente se marea y el público se mea, euskaraz, itxoin, Az dadila, jendea badoa, ateratzen ez bazarete jarriko gara mendeno, pix egiten eta ikusiko duzue. Que empiece ya, ze esan dut, oso erderakada, rollo. A ver, hemen daude irakasleak, bara. A ver. Ese, no. Ese zertan geratu gara, berriro oiukatu zabi ea ongi ateratzen zaidan nere teknika, ber. Bastante ongi, Isiltasuna favorez. Utziko diogu Xabiri hitz egiten. Xabi, Barsakoa bezala. B alto. Vale. Silence, please. Zuzara euskara irakaslea. Vale. Que empiece ya, que el público se va, la gente se marea y el público se mea. Nik esan dut. Az dadila, jendea badoa, ateatzen ez bazarete jarriko gara mendeno pix egiten eta ikusiko duzue, ongi dago o ez. Ederki! Vamos! Ederki! Ai, aurkezleak. Aurkezleak zarete? Vale. Vale, pues orduan banoa ni aurkeztera! Venga, vale. A ber sartzen garen denok. Eneko? Maravilla. Vale. Lehenengo eta behin. Eskerrik askatartzeagatik! Vale. Gauza bat. Iruditzen zait, ezakit,
norena den hori. Baina iruditzen zait, izango banez ni aurkezlea, txanoarekin, ez ari zinete farre egiten, ez? Y la sororidad, ¿qué? Eta sororidadea zer, Zer den sororidadea? Zer da sororidadea? Nor daki zer den sororidadea? Sororidadea... Utziko didazu hitz egiten, favorez? Sororidadea, bueno, daukagu 11:30 12:30 sariak emateko. 12:30 emanda ez dagoen saria ez da ematen. Así que... Txirrina jotzen duenean segiten duzue. Pues nik ere ingo dut berdin, txirrina jotzen duenean, pipiri, pipi. 11:00. Vale. Zer da sororidadea? Nork ez daki? Inork ez daki? Bale, ba. Sororidadea emakumeon arteko elkartasuna da. Superimportantea. Bale? Guk izan behar dugu gure lehenengo lagunak, gure artean. Ados? Eta hori da sororidadea. Ez parregin nitaz orduan. Izan zeitezte sororak. Baietz, osongi. Osongi. Bueno, vale. A lo que vamos. Kendu behar dut. Porque daukatestu. Ez que ez daki zer gertatzen zaizuen. Zuei, joaten zaretela 12 urtera arte motxila hemen, eta batean institutora joaten zaretenean erortzen zaizue oraino. Egia da irakasleo. Listo. Bale, hau hemen. Txaketika. Ze txano emanta ze. Hemen dago pertsonat izaerarekin. Hau bizi, eta por lo que sea, belarri preste, bai. Ez, broma da. Bale, pues hau hemen. Jantzi behar dut aurkezlearen trajea, ez da, sikiera? Bale, gauza bat, nik aurkeztuko dut. Baina gero zuek lagunduko didazuen ere bideoklipa egiten. Baietz, badakit baietz. Kendu behar dut arropa, bale? Kendu behar dut arropa? Bai. No, a ver. Etxoin! Ta depilatu agian ere bai? O ez? Bale, badakit, egingo dut lehenengo galdera. Depilatuko naiz. A? Ez naiz depilatuko? B? Abiso, badago C. Ez dut egingo spoilerrik, baina badago C aukera. Bueno, D, egingo dugu D, venga. Ez que ni naiz dislexika eta... Nola da D? Horrela edo horrela? No, ez que ni naiz dislexika, baina perdida. Irakasle, nola da D? Horrela edo horrela? Horrela bestea. Bale, zuek egin horrela, bale? Zuek egin hemen, bale? O, depilatuko naiz, A, ez naiz depilatuko, B, edo, D. Bale? 1, 2, 3. Etxoin, ez que ez dut ikusten. Itxoin pizka batean. Hau da A, Osea, zuek denek nahi duzuen ni depilatzea. Bale. Etxoin. Eta norbaitek esan nahi dit ez depilatu, nork esan nahi dit ez depilatu, zuek, eta norbaitek eman nahi du aukera D? Zein da aukera D? Vamos! Txalomero bat! Rubio, oso ongi. Badakizu zein den
aukera egokia? Egin zazu nahi duzuna, ze ez gara feministago eta ez femeninoago depilatzen edo depilatu gabe. Eta badakizu ezer, gaur ez dut gogorik depilatzeko zergatik negua delako eta oso ongi da aktorkitau berorako. Vale, eta orain, porque badago emakume bat akana prisa. Eta gauza bat, behar dut hau goian. Orduan, a ber, bi irakasle. Igo behar didazue? Zue zara irakaslea? Lagunduko didazue? A ber, nola egingo dugu? Ni pasako naiz beste aldera. Venga, hartu zuek hortik. Txalo bera bat irakasle ize jatorrak. Hemen daukat gauza pila bat. Eta gero egin behar dugu bideoklipa, bale? Emango dugu lehenengo saria. Eta gero aldatuko naiz arropa eta botako izuet mobidilla gehiago, bale? A ber. Eskerrako izeder, gidoia ekarri dudan. Porque vamos. A ber. Baina ez dut ikusten, eske ni daukat presbizia. Ja gertatuko zaizue, hori Xabi? Xabi? Bakizu zertaz ari naizen, ez da, presbizia, Zuri gertatu zitzaizun ja, Papatean, Xabi? Dices, ¿qué pasa? Vale, lasai. Arazo baten aurrean topatzen garenean, zer egin behar dugu? Konpondu. Vale. Arazo bat daukat. Betaurreko hauekin ezin zaituztet begiratu. Bakarri begiratu aldut horrela. Osa, esan nahi dut. Ulertzen duzu ezer gertatzen zaidan? Aurrera mareatzen naiz, bera marabila. Orduan eman behar dugu lehenengo saria eta bakizu etxoin. Eta bakizuen nork eman behar duen? Ez. Eta horrela badoa. Lehenengo eta behin, Goizeder. Ze gaizki, zu bakizu zertaz ari nahi zen, ezta? La del moño. La presbizia. Ja gertatuko zaizue, ja. Mesedez. Diplomak, favorez. Bueno, igual guztiak ez, ematen baizkidazu banan egiten didazu kriston favorea, la verdad. Osea, Zuk izan nahi baduzu nere regidora, ni izango naiz, nik maitako zaitut, monton bat. A ber, baina ez maitatu, etxoin. Baina ez maitatu modo romantikoa, bale? Porque, a ber, ni ez, niretzat zuzara superpolita, ni zurekin, vamos, osea, porque ni neiz bitxisua, ni neiz bisexuala, ni berdin zeitarre edo horikain, baina ni ez naiz monogamoa. Niri gustatzen zait egotea jende piatekin batera. Aizue, por si acaso Disneyek igual mezu okerra eman dizue. Aukera bat da, bikoterik ez izatea, hori irekitze dizuet atea handi bat. Bale, aukera bat da, bikoterik ez izatea. Izatea izan dezakezue ere bai. Monogamia dago sobrevalorada, baina zuek egin nahi duzuena. Eta gero, eske beti hain beste kontrako mezua botatzen, bota beharko dut nik ere pixka bat kie, ezta? Eta beste aukera bat da. Alua eta umetokia duzuen emakumeontzat. Aukera bat da umerik ez izatea, begira ni. Ze ongi nagoen, ez dut umerik eta ez zait ezer gertatu. Zoriontzua naiz, zindagizuet. Aukera bat da, jo que se, aukerak emateagati, porque Disneyek ez du beste aukerarik ematen du aukera bat, la que hay. Vale, orduan. Lehenengoz, gazteria zinegotzi, zein da zuri zena? Lourdes,
Lourdes, gero torriko zara zu honea diba bat bezala o nahi duzun bezala. Zuk aukeratu rola, bale? Eta emango duzu, ados? Ikusi behar duguna da... Beta aurrekoa, klaro, eskerrik asko maitiak. Berria naiz! Ez ikusi! Berria naiz movida huetan, bale, Bale, etxoin! Eman behar dugu lehenengo... Ai, madre, kasi esaten dut lehenengoa. Ai, su papa. Gora berdintasuna! Bai. Nolazoz gau? Futbol partida bat ikustera noa. Abani dotzan iaketa ikustera noa? Bat ikustera, joan futbol partida bat ikustera. Zan iaketa bat joan ikustera. Zertan ere zarete? Ono ez gaudete? Nik ere futbolera jolastu nahi dut. Ezin duzu jolastu. Zergatik. Deskatxarelako. Joan emetik orantxe bertan. Zergatik ezin du jolastu? Neskak ere futbola jolastu dezakete. Danon moduan. Alduzuekin datzekin? Ez. Zergaitzi. Mutillo zarelako eta mutilek ez dutelako gantza. Joan emetik orantxe bertan! Zergatik ezin du Alexek dantza egin ba? Alex egin egiten duzaren basaio. Zergatik ezin du dantza egin? Metzi zapata, euro. Eta nebe, Oh. Zure konportamendua oso txarra izan da, ez zait gustatzen. baina ez du zer berdintasuna. Nire bai. Ez zait Alex, ailen barkatu mesedez. Bai, barkatu egin dugu denegatik. Barkatuko dizuegu. Berdintasuna. Bulinari ez. Berdin dio zer Europa jantzi. Denok gara berdinok. Errespetua erabili. Pertsonak bere guztuak daukate. Bakea egotea. Gora berdintasuna! Nahi duzu zerbait esan zure herriari? Bueno, zurea ez da, baina, bueno. Nahi diezu zerbait esan? A ber, nik pagar izateko, postu nasamen dauena zebek ikusteko denak lanen zuen, da oso ondo, Hemen geusek aklarau diez, geusek bidea muen emetik aurrera. Osongi. Nik ulertu diot erdizka. Mi esker dan hori, egotia hemen bebai, da zure lan guzti jein zuen bebai, Hori bai. Hori da, taldeak igo beharko du, egin duzuenok, etorri. Argazkia egingo zaie, argazkia. Bale, opa! Ai, mane, barkatu. Posate. Hau jartaukat eta jartzen dut, baina ez da. Batek esan behar du zerbait? Batek? Zerbait? Alai baja. Bale. Ea nahi duzun zerbait esan. Bale, pues ya está. Argazkia, txalomero bat. Eta, listo, barkatu, jeitsi. Txalomero bat, oso ongi.
eskerrik asko, bai. Ba, goaz ja bideoekin, Bale? Aurrera, bai? Zulaita dituko diot. Aizu, non zara? Tamen eta 50.000 euro nahi dugu. Edo bestela hil eta belarganoak salduko ditu. Baina eman aste bat ordaintzeko. Baina aste batean ez baita dirua ematen, zure alaba hil egingo du. Bale. Aste batean dirua daukatu. Egon lehenko dirua dago. Baina, katu dira. Eta zeman zuaz mutil mama jantzita. Agurru mamako. Kaixo mamako. Zer zaude egiten eben? Lanak egite. Ez belain hori arrazoi bari. Zergatik? Zuek jo egiten dira zuen neska naizelako eta mutil bat sentitzen. Alegeri defenditzeko. Eta zergatik zaude? Ez que ez dakit galdetu ez. Ez dugu egingo ezer, barkatu. Bale, ez egin berriro mesedez. Hala egin zera. Ni peluko anaz. Hala, barko zara, ezta. Ba, nahi bitu izan dira. Bueno, agur. Neska, Bai? zergatik eratzen duzu ropan jarraro. Ni guztoko da, pero nada. Bai, Zein? pailazo bat emoten dizula. Eta? Niri ez dut inperditzen. Ba, niri bai, agur. Itzi, ikusten? Ez da gutxikoa. Eta nongoa da. Gutxikoa esaten du, baina falsa esan beharko da. Bai. Joan behar gara. Agur. Ni aianeri txamarra duko. Gutxikoa. Nu naiz, non zaudez? Orain zer nahi duzu? Orain zer gertatzen daba? Ezer. Gertatzen da neri, bere mobila ikusiko dut. Jartzen duela Mar izeneko mutiarekin geratu da parke batean, bostetan. Eskutatu egingo naiz parke. Zu nor zara? Ni Mark deitzen naiz. Mark? Bai. Egon zure dirua! Emon dena! Zera burtu gina gara hori! Bueno, ba, taldea igo beharko du, taldea. Zein da taldea? Taldea, igoko da? Igoko zarete, Bai. Bueno, lehenengo eta behin, eskerrik asko, ze suposatzen dut, horrelako gazteak irudikatu badituzue, dala, existitzen delako horrelako jende kutrea, ez da? Badago horrelako jende kutrea erabakitzen duena nola jantzi behar dugun gu, zein den gure generoa, zein den gure, gure dana, horrelako jende kutrea ezagutzen duzu zuek? Bale, pues sentitzen dut zuengatik, maitiak. Zuk ez duzu ezagutzen, baina badakizu badagoela, ez da? Ze esan dizuten, Disneyen, non esan dizute? Esan nahi dudana da, horrelako jende kutrea ezagutzen baduzue, sentitzen dut zuengatik. Bale? Eta zuen inguruan badago, izango dute aldatzeko aukera. Baina bitartean, naiz bullyingen aurkakoa erabatekoa, bai batzuentzat eta besteentzat ere bai. Baina lana duena da kutrea dena, ez kutrea ez dena, bale? Eskerrik asko entzuteagatik. Serio, Aupa lumo! Txoin! Ez duzu zer esan nahi bideoaren inguruan? Ui, parkatu. Bueno, nik uste dut ez fiatu inorekin, ongi dago, hori da zuen izenburua, atope zuek esaten duzuenarekin, baina
ez fiatu inorekin baino, nik uste dut esan barko zela kutre hoiek aldatu eta ez izan horrelakoak, ez da? Baina, bueno, bitartean, zuek nahi duzuena. Ni beti tope gazteekin eta zuek esaten duzuenarekin. Bale, ba, txalo bero bat aien. Ai, txoin! Argazkia egin duzu ja? Listo, txalo bero bat. Utzi? Ez. Hau, eramaten dute, hau, ez? Hau eraman bar dute, ez da? Eta gero igoko dira argazkia egitera denok bereka... Bale. Dale, Garasi con Larru! Bale. Bale, ba, ikusiko dugu urrengo bideoa eta gero aterako dira taldekoak, bale? Urrengoa. Jolastuko dugu rugbyra? Oso ondo pasatzen ari gara. Neskak ezin dute rugbyra jolastu. Zergaitik ezin dugu rugbyra jolastu? Egin behar duzue eta ezin duzue rugbyra jolastu. Partidu bat egingo dugu, ia nork irabazten duen. Bai. Aupa neskak, irabazteko aukerak ditugu. Animo neskak! Irabazi egingo dugu! Aupa mutila! Partidua hasten da. Neskak partidua irabazten dute. Neskak ezin dugula rugbyra jolastu. Arrazoia duzu, neskak rugbyra jolastu ahal duzu. Oso ongi da, etorri daitezela. Lanpirel ikastolako 6. mailako lagunak, kirolak ez dauka generorik eta nik gehitzen diot edo ez luke izan beharko. Eskerrik asko. Vale, baina jarri. Bueno, izenburua da, kirolak ez du generorik. Marabila, nik beti lehen esan dudana, kenduko naiz argazki egiteko bitartean. Ni beti marabila tope zuek esaten duzuenarekin. Kirola zoritxarrez generoa dauka, bestela galdetu zenbat kobratzen duten Barsakoek gizonak eta besteak. Atletik de Bilbaokoak gizonak eta emakumeak. Izan badu, baina ez luke izan beharko. Hori bai dala egia borobila. Eta zer gertatzen da, zuek benetan nahi duzu errubian aritu, onai zenuten? Zuek asmatu duzu ez, da? Uste nuen zala egia eta esan dut, bira ze marabila, opatean ez? Bale, bueno, ongi, baina atope horrekin, bale? Noski kirolak ez lukela generorik izan beharko, nahiz eta oraindik duen. Bale, baina borrokatu bar dugu horren kontra edo bestearen alde, edo ez izatearen alde, bale? Ea zerbait esan behar diguten lagunek, ze esan behar diguzue? Eskerrik asko. Eskerrik asko eta gero arte, y gracias por venir y hasta luego que tendrás prisa, ¿no? ¿Listo? Bueno, eskerrik asko ausartu zaetelako. Egiten, ateratzen eta honea ateratzen. Eskerrik asko.
Bagoaz urrengoarekin. Arenas, es que dira, berriak, orduan. Ez beti da ez, indarkeria matxistarik ez. Hau da? Listo? Ai. Vale. Txalo bero bat! Bale, aizue, gauza bat, ikasle hauek ez dira etorri. Baina ziren, San Fidel ikastolako 6. mailako ikasle batzuk ez dira etorri. Laugar... A ber, itxoin pizkatean. DBH 6 jartzen... zer da DBH? Zer da? Ez que ni nintzen, joaten nintzen ala EGB. Zer da? Ez da... Hauek izien San Fideleko LH6? Vale. Bueno, vale, lasai. Vale. Lasai. Bueno, artistok eta kulturteknikariok ere okertzen gara eta ez da zer gertatzen. 6. mailakoak ez dira etorri, no pasa nada. Baina orain jarri behar dugu urrengoa. A ber, itxoin pizkatean. Etorri da norbait? Bideo egin duen norbait etorri da? Ez dira etorri, orain ikusiko dugu urrengoa. Ez que hemen dago ikasle bat ikriston izaerarekin. Bide ze ikasle. Ja. Hombre, ja, bakit. Ba, urrengoa! Ze beroa. Zuk ezin duzu bera kendu, Hori! Katarin ondo zau. Bai. Laguntza eskatuko. Importantia da, irumutilek Katalinari jontzie, bai, jontzie eta lurrien dau. Zelan da eskola hurrien gauz, etorri mesedez. Oingoaz. Katalinari jontzie guazen eskola gauz. Eskola alboan. Guazen. Tranquil, Katali, ya deizitzatie laguneri, ontsi etorriko dire. Katali! Amendatu! Zer pasera? Katali, ondo zauz! Zer bizera? Joindoz dio mutil batzu beroak elboterako. Nortzuk? Zaki, irmutil. Eta nora joan dire? Egon tranquil, Katali, nada pasan ez. Bueno, Arek dire! guazen. Itxan! Lan batekot. Venga, guazen. Lan batekot, obiakoa. Gustengo etxue, igual ez du funtzionetan, beha seguramente bai. Ikusi etxue, Bai. Gogoratzen atzo zer egin genien Katalineri? Bai. Zuek egin diozu hori Katalineri? Bai! Hori ez da bide! Hau para txaldeon, errekatu bat nator emoten. Ostiraliek egonez zazpiretan udalez aurriek ze manifestazio bat ingogu marxismoan aurka, mesedez eroan bero bat.
Datozen laginea! Venga, hombre, baietz! Bueno, orduan, hau, erabat, zukitzein dezakezu? Galkarrik erantzun. Erabat asmatu duzue edo noizbait somatu duzue horrelako arrazakeria erasoa gertatu dela zuen herrian edo zuen eskoletan? Asmatu duzue erabat? Bai, Baina badakizuelako gertatzen dela, ezta? bai. Notizietan, berrietan, bira ze gazte jatorra, bira berriak ikuste dituztela. O Netflixen igual ere bai, ezta? Netflixen ere ateatzen dira, ezta? Serietan, ezta? Bueno, benetan eskerrik asko gai hori, ikustarazteagatik, ze egunero gertatzen den zerbait, pertsona razializatuek jasotze dituzte erasoak egunero, handiagoak edo txikiagoak, baina pertsona razializatuek jasotze dituzte erasoak egunero. Orduan, jarri beharko dugu bereien azalean, eta mesez utzi pakean, bale? Eta pertsona razializatu batek esaten badizu, esan duzun hori arrazakeria da, bale? Ez dugu zalantzatan jarriko, ze berak esan dizu. Ados? Txalo bero bat, haientzat. Zerbait esan nahi duzue? Norbaitek esan nahi du zerbait? Itzan, daniko. Uste dut ari direla pentsatzen? Bale. Bideoko parte oso on bat kendun behar genuen, ezan kabitz. Eta oso ona zan. Bale, haiek kendu behar izan dute, oso importantea zen parte bat, pila bat sentitzen dugu, baina ez da izan zensura, ez? Ez zelako sartzen, ez? Bale, haiek dira, kategoria hau irabazi dutenak, haiek dira lehenengo saria. Txalo bero, super bero bat. Forza Gernika! Bai. Ez dugun... Jaitsi. Beste kategoria batera. Bai, hori, honetan, bai. Hau ez da iragaz, hau ez da gaztelerak egiten dutenak, ez? Hori da, bai. Bale, orain ja, urrengo kategoriara pasako gara, bale? Bueno, a ber, hainbeste txiste eta hainbeste aldarrikapen, eta orain bideoetan aldarrikapen gehiago ikusiko dugunez, hasieran bota dugunez hainbeste material, orain ja joango gara bideoak ikusten, ze noizbait joan barko duzue bazkaltzera gaur igual, si acaso. Pero igual gaur bara, o al día, lo que sea, por lo que sea, oye, feminismoaren alde dozin gauza, ezta? Ez. Bale, orduan. Orain dator, 15-17 urtetakoak, bale? Hauek direla DBH lau. Ongi esan dut, DBH lau, existe? Bale. Zure bizitzaren kontrola, San Fidel ikastolako, 4. mailako. Ongi esan dut? Zure bizitzaren kontrola. Txalo bero bat. Telmo, ikusi oso ikarre behar du mensaje. Ez, a ver, ikusi. Gaur zapatuen fiestoi edagoela, eta Juan emisera bai edo. Bai! Arduen eskalagun bari honi, Juan. Ez badozu nahi miren joatie eskuza topi berko duzu. Bale, badakot, esango txatafari zetekotela familizagaz, eta ni ezin noales, bera ezin da joan bez. Bale, perfecto. Hola. Ikusi zu behar du hemen hain jarri izatera.
Bai. Bazoaz, no? Juan aparizea dutelako, eta zueluen bezazera joango. Zeba ez. Hori ez da normala? Nik esan dut zirena, Juan, besta? Bueno, vale. Etorri bizara zapatuen. Ezin dut, izan beste zertzen. Ber, bai, azutan pentsi behar zuratzutan. Ja, baina, eta zer izango txar, gezurra izango txar. Bai. Esan bierba, gezurre baza. Superando pasatu, etorri. Bueno, vale, venga. Por fin, el lugar azalako gehiago, zideko. Tranquil, zu pentxe nobizari zauzela gaur, eta seguru askoz goeto pasako duzula. Hori izan, gaur nire pida jokiko dira. Seguru bai ez. Seguru da. Odioko, ez da, datu garen nortu beba izan, nago lagunik etortxie. Neska bat torrean ondo gomizan beba. Binzo bat datozen bizi. Pene bat ezin bizena etorri biztiek. Ja, nire nobiza, Ja, beguna, azkenien ez dutzu kontrolekoan bez eta hobeto pasako. Ja, bai. Guapa! Ez dakit. Zeitzen da horrenako neskak bakarria. Termo, da, zin nahi zen. Miren, Telmo dara. Zer? Guazen. Ez hau zitzen hemen. Zer da dutxe, bera? Eta zuk ez duzuk afarize. Ez ziren garatuko etxiden. Berak alde una edo, bena, kontrolador bazara. Zuzi luezeko zuen zer ikusirik, Miren berran dugu. Espero, ez netzara, fazitie. Zu tranquiles pentsorretan eta guazen no pasetan. Joder, zelako festona. Ja. Miren, zer pasaba Telmogan? Jo, behitzu, ezke... bakarrik lagunekin nahi neban nintzen. Edo ez dela parkamena barizo. Zunik esaten duten nahi bizu, ya está. Ezke hori ez da normala bat, itxingo dutzu. Ez, nire ez dozte inok izten, itxiko zuzuri. Tranquilo, guazen ondo paseta. Amaitu da eiza, luzegia da zure krimenen geriza. Bizi nahi du libre zure legeen kontra, zure usten kontra. Igoko zarete? Telmo zer da zuen ikastolako, zuen eskolako zuzendaria, o? Vale, bueno, lehenengo eta behin eskerrik asko hau irudikatzeagatik suposatzen dut asmatu duzuela, zuek ezaretela horrelakoak, ezta? Baldima zarete, badukazue kriston bidea, bale, aldatzeko. Bale, batzutan esaten digute emakume hori gu kosifikatzen garela. Gu janzten garelako arropa txikiarekin, gu joaten garelako nahi dugun jendearekin, nahi dugun bezala, gu ez gara kosifikatzen, bale? Gu janzten dugun nahi dugun arropa. Guk ez dugu janzten arropa gizonentzako, bale? Gu janzten dugu arropa guretzat, eta perreatzen dugu beraino nahi dugulako, bale? Gu ez gara kosifikatzen gaituzue hori esaten duzuenok, bale? Gu ez, eskerrik asko. Ez duzu zer esan nahi? Bai, hombre, esan zerbait. Eskerrik asko dana gaitzik eta espero dugu bideo guztetie. Nik eskerrik asko ze landu duzu pila bat eta pixka bat edizioa eta historia eta aurrera eta atzera iruditu zait, benetan. Izateko gazte batzuk ezaretena dedikatzen honetara, iruditu zait, benetan, magistrala. Benetan esaten dut, ez da broma, bira nahizela ez duela gauza bakarri bromak egiten dituela, hau benetan esaten dizuet, magistrala, oso ongi. Eta oso ongi azalduta, ze badakizue, hau ez dela zientzia fikzioa, ez da? Hau gertatzen da egunero. Eta ez da gertatu behar, bale? Txalo bero bat! Eskerrik asko. Bale, eta geisten diren bitartean, jarriko dugu, esto no es amor, rezepekoek egin dutela, pelukeria y estetika. Txalo bero bat! ¿A qué hora tengo que venir a recogerte? A las 3. Vale, pues a las 3 estoy aquí.
pues eso, el mundo. Lo que hay, sí, es el vídeo, pero bueno. Yo creo que el examen y tú, ¿no? Sí, ya no vas a hablar a un chingo, bien, ¿no has enterado qué ha pasado en Basurto? Sí, del ¿El niño niño. ese? Buah, qué pena, ¿no? Ya lo he encontrado. Sí. Esa mujer estaba mal de la cabeza, ¿eh? Para llevar al niño y luego dejarlo por ahí. Siempre. Sí. ¿Y qué plan tienes para hoy? Quiero ir al cine con mi novio. ¿Y qué película vais a ver? No sé, sabe uno. Bueno, te vas para ir para cumplir, ¿no? Sí. Para nada más. Entonces, la última vez que fui, también hay la película de mierda que vi. Pero bueno. Ya pensaba que hacer un tirabuzón, pues te queda mucho mejor. No. ¿Sí? Vale. Oh, guapísimo. Bueno, adiós. ¿Me has visto? ¿Qué? Muy guapa te ha dejado, ¿no? Muy guapa. Tantas risas con él. No había otra persona más que me hiciera. Bueno, ya hablamos en casa. Esto no es amor. Esto es maltrato. No a la violencia de género. Higo, subir, subir. Bueno, como he dicho antes, espero que esto sea ciencia ficción también en vuestro caso, quiero decir, espero que a nadie os esté pasando esto, ojalá, pero antes de que nos empujan, pasan cosas, ¿vale? O sea, y eso también son agresiones. Antes de que nos llegan a empujar, antes de que nos llegan a decir, no me has visto qué, antes de que se nos llegan a poner así delante de la cara, nos han pasado cosas, ¿vale? Y con esto no quiero decir que seamos culpables de haber llegado hasta que nos den una hostia, para nada, o a que nos maltraten verbalmente. No somos culpables de nada. Pero sí que es verdad que si tenemos la idea de que nos está pasando algo extraño que no es normal, porque cuando alguien te quiere y punto, y no hay otra opción. O te quiero, quiero decir. O sea, si no, no es querer, ¿no? Maitasuna ez da librea, o sea, maitasuna ez bada librea ez da maitasuna, zer da? Una mierda, una mierda, una mierda. Vale, ¿queréis decir algo? Por cierto, el tirabuzón no le has hecho, ¿eh? Bueno, intenté hacerlo. Ya, pero quiero decirte, el tirabuzón, todo lo otro sí, pero el tirabuzón, le dejaste todo el pelo liso. Sí, bueno. No le hiciste tirabuzón. Se intentó. Porque se hace igual con otra movida, lo del tirabuzón, yo no tengo ni idea, porque yo, como comprenderás, Sí. Pero tirabuzón no se aprecia, pero le hizo. Vale. Nada, pues que tenéis que respetar a la gente, que no somos más que nadie, somos todos iguales. Y no es no. Eso es. Muchas gracias. Fuerte aplauso. Y una cosa, yo os quiero agradecer. Un momento, que les quiero agradecer una cosa. Quiero agradecer a vosotros y a todas las personas que están estudiando los oficios, ¿vale? Porque me parece algo súper importante. Alguien tiene que estudiar los oficios, ¿no? ¡Fuerte aplauso para ellos! ¡Claro que sí! Vale, y ahora, antes de ir a comer, bazkaltzera joan baino lehen, nago erotua bezala, Vale, lehenengo saria! Cállate, ya está! Baina bukatzen da. Azken saria. Ay, haber hecho algo
más epiko, zerbait lasai, ez da zer gertatzen. Ez que gauza asko esan dugu, ja gauza asko, ez da. Bale, pues orain bai. Lehenengo kategoria, 12-14. Ah, claro, es que lehen bestea ziren 15-17 eta hau da 12. A ver. Que no, ezetz. Ez dela sari absoluto bat, ez dela zaretela lehenengoak besteen gainetik, Zarete lehenengoak zuen adinean. Mi chicos, pequeños, venga, va. Vale, zarete lehenengoak zuen adinean. Ez flipatu. Vale? Lourdes Sanbere... Es que soy disléxica, ¿vale? Lourdes San Severino, udaleko... Ah, no. Es que ez dago inor, ez dakit norena den, hau. Tutudon gizona! Zatozte. Bitalde. Begira, autokritika txiki bat hemen gaudenoi. Konturatu zarete hemen ere egondala eraso txiki batzuk egon direla bideo hau ikusi dugunean? Konturatu zarete neskek egiten zutenean horrela, etzen ezer gertatzen, baina mutilek egiten zutenean parre egiten zenuten? A ber, ez zarete monstro batzuk oraindik, bale? Ez zarete, benetan. Oraindik, bai, oraindik. Ez badiozue horri eusten monstruak izango zarete. Bale? Batzuk igual, bueno, ezakit, momentu honetan, benetan esati dizuet, benetan nik entzungo nuke esaten ari izena. Gaur hemen bideo hau ikusterakoan, eraso txiki batzuk mikromachismoak egon dira. Parrein dugulako mutikoak ateratzen zirenean eta ez neskak ateratzen zirenean. Zaindu zuen burua, zaindu laguna, eta zaindu jota ikusten duzuena. Zarete bitalde. Bitalde zarete, ez? Ez bitalde. Ez baina bi klase. Hori. Bale, eske bi klase dira ezberdin, horrexegatik ematen diet bi. Bale? Zerbait esan nahi duzue? Ez duzue zer esan nahi?
Bueno, nik esan nahi diet, eskerrik asko hau irudikatzeagatik, ze argi dago, gertatzen dena, zergatik hemen gertatu delako. Gaur eta hemen. Txalo bero bat haientzat! Ez! Orain irabazle guztiok, igo behar duzu ez zuen paperikoarekin. Venga, zatozte denak. Bale, orain, futbitokoak bezala. Txikienak aurrean, eserita lurrean. Txikienak eserita. Urrengoak belaunikoz. Bale, txikienak eserita. Urrengoak belaunikoz. Eta urrengoak... Aurreratu. Hola, pa. Jarri ditut aldeetan, alboetan, LGTBQ+ euritakoak eta bandera, norbaitek bota dit, madre mia. Nahi gabe, beti. Bale? Horrela, aniztasuna adierazteko, bale? Denok dakaguok tokia hemen, ez? Listo? Esango dugu denok batera beldur barik? 1, 2, 3. Sariak banatu direla, bale? Zabatiko artean banatu direla. Nola banatu direla? Banatu ditugu, orantxe. Ez dakit deziduen egitea, hau eta gero dantza. Eskaitakit nekatuta gauden zer dula. Alarma dut erdi, Ez da nira. Hola. Bueno, Aizue. Arriba España por la segunda. Mira, aquí hay un catarí. Vale, va. Aizue. Badakigu futbola oso matxista dela, baina Euskal Herriko futbola ere bai, Ahí te lo tiro, Vale? Gauza bat. Aizue. Esan dugu nire bideoklipa egin behar genuela denon artean. Gaur berandu eginda. Baina bueltatu barko dut beste egunen batean bideoklipa egitera goizeder. Bueltatu beharko dut. Berandu delako eta autobusa joango direlako bestela, ez zarete libratzen, ez da. Bale, txalo bero bat eta gauza bat superimportante. Barkatu, nik esate du lehenengo txalo bero bat eta gero... Baina hori ere ez da polita. Bakoitza izan dadila dena eta sentitzen dena eta dena, bale? Osea, o espainol, o afrikano, o ingles, baina barkatu. Baina hori ere eraso bat da, osea, utzi ozue jendeari izaten dena eta listo. Bale, me cago en la leche! Hori zindaz. Bueno, Aizue, sariak ongi banatu dira, sariak danak banatuta daude, zegoen diru guztion artean banatu dute, dena den dirua zerbait simbolikoa da, hemen importantena da, egin eta sinistu, bale, egiten duzuena. Venga, eskerrik asko!